bueno, pixkanak hasi zinen lehiatzen, ez daukagu datuak, zer zenun alebinetan, infantiletan, ez da hori topatzeri badagoen, baina pixkat lorpen aipagarri bat ukiko badozu, izango da juniorretako lehenengo urtean Espainiako txapelketetan 3. postuan bukatu zenuela, ez da? Bai, bueno, egun oso polita izan zen San Martín de Valdeiglesia zen uste dut izan zela, zehazki karrera. Ba geneukan selekzio oso gauza politak egiteko. Goratzen naiz Nafarroako selekzioa zeukala are eta selekzio beagoa. Baina, bueno, konfidantza asko geneukan. Niri beti gertatzen zait, ez daukadala inongo arazorik laguntzeko taldekidei. Orduan, ni gogoratzen naiz aurreko gunean esan niola hautatzaileari. Ni lan egiteko prest nago, eta bazeuden Eneritz Badillo eta Olatz Kamino ni baino mailo beago zutela, eta ni orduan argi neukan beraientzat lan egin nahi nuela, eta, bueno, agian da modu bat presio pizka bat kentzeko, ez? Eta egia zan egon nintzen karrera osoa super aktibo edo, ateratzen nuen korte guztitara, azkenean lan hori egiteko. Eta azken iguran geundela hor aguantatu nuen alizan nuen moduan, eta bueno, pasal izan nuen azken igoera hori, eta metara bidean gindua zela, atera nintzen beste korte batera eta atera zenean Naroa Fernandez Nafarroako selekzioko txirrendulari bat, hor ni esan nuen, jo no puedo más, onaino. Eta, bueno, heltzen ari ginen esprinera, eta ez nintzen inoiz sartzen esprinetara. Ez dakit beldurragatik edo, eta ikusi nuen Ainar Albert, eta momentu horretan oso ondo zebilen, eta esprinetan beti sartzen zen, eta esan nuen, jarriko naiz bere gurpilean. Eta sartu ginen metako kalera, eta sorpresa. Baina oso gustora esan, bai. Sartzen naiz, baina gustatzen zait, atzo izan balitz bezala duzula... Bai, asko goratzen naiz, eta gainera, eske aurreko asteburuan asko goratzen naiz gauzeta orokorrean, izan genuela Berriatuan karrera bat, eta izan zen oso gogorra niretzat, una pajara tremenda, osea, geunden nagusekin, elitekin eta lehiatzen, eta goratzen naiz ez nuela ezebez jan, barritat bia bakarrik 2 ordutan edo, eta azken kilometroak izan ziren interminables benetan. Eta orduan, egun horretan argi neukan asko jan behar nuela, asko edan, eta eraman nuen egun, uste dut, esango nuke, izan dela, egun bakarra eraman dudala elikadura karretan arrajatabla edo, eta, bueno, badirudi ondo egin zidala, bai. Orduan, 3. postu hori, hasi zen ja Berriatuako lasterketa hortan, ez? Igual Berriatura ez bozun pajara hori ukitzen, ez? Igual... Seguro nik gero urrengo asteburuan gertatuko zen antzeko gutxiago jan, gutxiago edan, eta amaieran ez izan nuen energia guztia, bai. Eta horren ostian, ez da gitz, juniorretan egisa da urte batzu pasa diela, gaur egun juniorretan aurrian edo lehenengoko 3 postuetan da bien, bueno, jala 5 urte ere bai, baina ja taldiek eta fitxatuta ukitzen da bie. Ez da hortik aurrea zehose aldatu zen, ez, geho juniorretako 2. urte etorri zen, afizionatu mailan bi denboraldi oso inditzuzu, hortik aurrera nola joan zen dana? Bueno, ni egia esan ez naiz izan inoiz oso disiplinatua edo baskotan entrenamenduak eta ez nituen ondo egiten edo aldatzen dituen nahi nuelako. Eta, bueno, pasan nintzen ja sub-23 mailara, eta, bueno, ez da berdin azkenean
ja jendeak mai handia dauka, eta hori gaina lehen urtean pasan nintzen Meruelora, momentu horretan uzi talde bat zela, eta denboraldi hasiera izan zen oso gogorra, egia zen. Hilabete batean egon nintzen bialditan Almerian, Semana Valencianan, Dubaira joan nintzen ere, bidai asko, gainera lehiatzeko profesionalekin, azkenan ni goratzen nahi Semana Valencianan ateratzea, eta nemik banbleuten ondoan, eta ni zaten, ¿qué hago aquí? Eta azkenan gogorra da egotea hor lehen urte horretan emaitzari gabe edo ez amaitzen zuzenean, eta urte hori oso gogorra egin zitzaidan, eta bueno, gero ja aldatu nuen talde, susten nuelako behar nuela. Azkenean aldaketa hori, pizkata azteko izan nuen urteaz. Gehiago ere zinen sufritzen, garun atletik, mentalki. Bai, eta, bueno, ere ni jarraitzen nuen pizkate junior mailako ideia berarekin, entrenamenduak eta egiten dituen, baina ez nintzen dana betetzen zuen pertsona bat. Eta elikadurarekin ere, pizkat paso egiten nuen. Eta, bueno, ja pasaden urtean ez aurrekoan, konturatu nintzen ja maiatzan edo aldaketa bat egin behar nuela, mentalki zerbait lortu nahi banuen. Eta serio jarri guztiakin, eta bueno, eta egia zan uda horretan oso dinamika hona hartu nuela, eta oso pozik ibili nintzela entrenatzen, hasi nintzen nutrizionistarekin eta guzti, eta super ondo. Eta, bueno, dana ondo zijoanean, bapatean, katapum. Horra sartu aurretik, esan galdetu nahi dutut, ez dakit nabaritzu dozunzuk, ustot adibidea zarelako asko esan da bie, falta egiten dauela emakumezkoetan afizionatu maila batek. Ez dakit, agian zuzara igual, behar horren adibidetako bat, ez? Agian juniorretatik gero dagoen salto hori, emakumeetan gizonezko eta baino okerragoa da, azkenian. Bai, bueno, hemen Euskal Herrian desagertu zenean Sopela eta Bizkaia batez ere, egia da, geratu, bueno, ez bakarrik Euskal Herrian, orokorrean, Espainia osoan. Ez dagoela talde bat, hoiek lehen ziren bezala, orain badago Laboral Kutxa taldea, baina hor erdian ez daukagu zerbait, jauzi oso handia da, edo aukera dira, edo World Tour talde bat, edo Movistar edo Laboral Kutxa, eta egia esan oso zaila da salto hori ematea. Eta uste dut, bere garaian, Sopela edo Bizkaia Durango, zirela hor pizkate erdian zeuden talde batzuk, gaur egun olako zerbait izatea, ona izango zela guztiontzat. Edo Movistarrek adibidez filial bat izatea mutiletan daukan moduan, edo Laboral Kutxak ere, azkenean baditugu txirrindulari oso onak hemendik, eta da ere lotuta izateko modu bat, ez? Maiero Lano, Aiala Serrano eta olakoak, bai.